Mai joko honetan helburua da piezak kentzea eta dorreak zutik segitzea. Batzuetan garbi dago, pieza bat kendu eta dorrea erori egingo dela, baina beste batzuetan ez da nabaria. Hala ere, pieza guztiak dira beharrezkoak neurri batean edo bestean. Guztiek dute funtzio bat, begibistakoa edo ezaguna espada ere. Gauza bera gertatzen da ekosistemetan, dena dago elkarrekin konektatuta eta orekan osagai guztiek dute funtzio bat. Tamalez, geroz eta gehiago dira desagertzen edo desagertze bidean dauden piezak, eta gaur pieza bitxi eta ez ezagun baten bila joan behar dugu, Uandere Piriniotarra. Kaliforniako kostaldeko kelp alga basoak ekosistemen orekaren adibide onak dira. 30 metroko alga erraldoi hauen babesera arrain ugari biltzen da, eta beraz arrantzarako toki onak dira. Baso horietan bizi dira besteak beste itsasigarabaak. Animalia maitagarria, ezta? Arrantzalei ez zitzaien gehiegi gustatzen konpetentzia zirelako, eta itsasigarauen populazioa gainberara eraman zuten. Eufemismoak ezkutatzen duena da akabatu egin zituztela ia denak. Kontua da igarabeek itsastrikuak ere jaten zituztela, eta itsastrikuek kelpalga. Igaraba desagertuta trikuak demasa ugaritu ziren, eta gur kelp basoei eta arrantzuari. Itsasigaraba espezie gako deitzen diren horietako bat da. Ekosistema batek iraun dezan funtsezko funtzioa duena. Pieza hori gabe ia seguru dorrea erori egingo dela. Horrelako gertakariek agerian uzten dute dorrearen edo ekosistemaren osagai guztiak zaintzearen garrantzia. Oraindik ez baitakigu pieza askoren funtzioa, zenbateko pisuari eusten dioten. Hori jakiteko ikerketa da bidea. Goizueta, goizeko 8:00. Lagun kuadrilla hau ikerketarako prestatzen ari da. Arantzadi Zientzia Elkartea da espedizioaren antolatzailea eta koordinatzailea. Zientzialariez gain badira zenbait goizuetar ere. Inguruak ezagutzen dituzte eta lur orotako ibilgailuetan eramango dituzte biologoak eta behar duten materiala mendian gora, Sherpak bezala. Ikerketa gaia animaliatxo bitxi eta ez oso ezagun bat da. Hauxe, Uandere Piriniotarra. Bueno, Iñaki, niri ikaragarri gustatzen zaizkit kotxean hasten diren erreportajeak. Horrek esan nahi du abenturara goazela, ez da? Bai, hemen ez dago beste erremediorik, hemen pixka bat kotxean gerturatu behar dugu, bestela orduak pasako genituzke, soilik iristeko iritsi nahi dugun leku hortara. Ez dakit komeni den esatean nora goazen, edo non gauden, ez Bueno, da? Goizuetan gaudela bai, baina... Hori da, Urumea bailaran gaude, Urumea bailaran goizuetan gaude, eta esan dezakeguna da goizuetako bailara batera goazela. Aha, hortaz ez dugu esango, pixka bat sekretua mantendu. Hori da, sekretu guztiak ez ditugu esango. Abentura eta sekretua. Uandere Piriniotarraren bila goaz. Zer du erakargarria, edo zergatik merezi du bila joatea? Bueno, Uandere Piriniotarra mundu mailan soilik Pirinioetan aurkituko dugun Uandere bada, eta kasu honetan Urumea bailaran eta Leitzanen dauka bere banaketaren ertza. Horregatik iruditzen zaigu oso interesgarria dela banaketa hor bukatzen delako. Galbidean dago,
eta horregatik du hainbesteko interesa. Galbidean dagoela ezin dugu esan, baina bai esan zakegula klima aldaketak agian eragina edukiko dela eta horregatik ere gure interesa jakiteko populazio hauek nahiko behe aldean daudenak ze egoeratan dauden. Uandere Piriniotarra ikusteko toki zailetara iritsi behar da. Ingurumen faktorei dagokionez espezie oso exigentea dela esan daiteke. Errekasto malkartsuetan bizi da, ur garbi eta hotzak ditu gogoko 15 gradu zazpikoak. Temperatura hori urte osoan mantentzeko noski, errekazulo sakonak dira honenak. Urumea eta Leitzaran inguruko bailaretakoak bezalakoak. Ez ditu amuarrainak maite, bere predatzaile nagusiak baitira, eta ies egiten die mendian gora. Uandere honen bizilekuarentzat altitudea ere faktore garrantzitsua da. Pirinioetan 2500 metrora arte aurki daitezke uandereak, baina bilagoazenak beherago bizi dira, eta horrek berezi egiten ditu. Hau da, berezia, bizileku edo bizitoki berezia. Berezia da, Urumea bailaran eta Leitzaran aurkitu ditugunak 400 metro inguruan daudelako, orduan esango genuke, ez soilik banaketaren ertzean, baizik eta altueran ere nahik oso baxu daudela, eta horrek badauka ezaugarri garrantzitsu bat, edo interesgarri bat guretzako, eta da oso populazio interesgarriak direla ikerketarako, eta hortik hainbeste trasto. Bueno, Hitchcock uste dut zela esaten zuena, ez lanik egin aurrekin eta animaliekin. Beti arazoak ematen dituzelako grabaketetan. Gaur aurrik ez dugu, baina animaliak ikusiko alditugu. Espero ez, bai ez. Nik uste ja denbora da makigula eta esperientzia pixke bat hartu degula, eta bai, ziur bai ez dinaki. Egingo dugu saiakera. Xerpak toki honera ekarriko gintuzen. Badakite. Bueno, martxa. Uandere populazio isolatua eta balio handikoa izaki, ez genuke nahi kanpoko ezerk bizi diren ekosistemaren oreka apurtzerik. Horregatik, katiuskak desinfektatu eta eskularruak jantziko ditugu gero, ekar genitzaken patogeno arrotzek bertako populazioa eta haren habitata kutsatu ez dezaten. Prest gara, goazen Uandere Piriniotarraren bila. Bueno, esango danizu norbaitek pentsatzen duela Uandere Piriniotarra desagertuko balitz niri 5. Eta gongo da jendea hori pentsatzen duena, ezta? Zer erantzungo zenioke? Bueno, egia da erantzuna ez dela erresa, batez ere biodibertsitatearen kontzeptua ez bada ulertzen, ez? Ulertu behar duguna da mundu honetan badagoela sistema oso konplexu bat, ekosistemek, espeziek eta genek osatzen dutena, eta nahi eta nahi ez pentsatu behar dugula gizakia sistema horren parte dela. Ekodependenteak edala guztiz. Biodibertsitatea, bioaniztasuna edo dibertsitate biologikoa ekosistema batean edo planeta oso batean bizi formek duten aniztasun maila da. Ikusi eta ikasi dugu, aniztasun hori osatzen duten elementu guztiek dutela funtzioren bat.
Eta hala, kontzeptu hori erabiltzen da askotan, sistema biologikoen osasuna neurtzeko. Baina sakondu dezagun apurtxo bat gehiago. Zertan laguntzen digu biodibertsitateak? Bizitzeko beharrezkoa dugu besteak beste. Arnasten dugun oksigenoa zor diogu. Sortzen ditugun hondakinak deskonposatzen ditu. Elikagaiak ematen dizkigu. Eta gehiago ere bai. Agian, azken urteotan bizi izan dugun koronavirusaren pandemia da bioaniztasunak gure alde egin dezakenaren adibide garbia. Ingurumena zaintzen badugu, gure osasuna ere zainduko dugu, eta gaixotasun berriak agertzeko arriskuak gutxituko dugu behintzat. Ez du zentzurik, gizakia eta natura bereizteak, bat gara. Nora begiratu behar dugu. Erreka hor dugu, errekastoa, baina uretara. Uretara, hoi da. Eta nolakoa izango da, Uandre piriniotarra. Uandrea olako tamaina duen uandre txikitxoa da, kolore grisa daka, gutxo gora bera. Azala nahiko rugosoa daka, izatxare potolua edo indartsua daka arroketan eusteko, korronteak ez eramateko, eta muturra ere nahiko zapala, elikatzeko harri tartetan. Eta asko gustatzen zaio normalen arroken tartian neoteia, ez? Orduan bilagoa zenean, ura begida eta normalen ibiltzen gara harrik altxatzen eta eskuakin da ona jasotzen. Bilaketak eman du emaitza. Hemen da lehenengo alea. Ea, ez digu ni ez egiten. Uandre piriniotarra endemismo bat da. Azken glaziazioa amaitu zenean epeldu egin zen klima eta goi mendietan aurkitu zuen babesa, laku, iboi eta erreka hotzetan. Eta baita honelako bailara sakon eta freskoetan ere. Aurreneko harrin, zeindik? Goizu eta inguruan Uandre piriniotarra bizizela, ia eren egun jakintzela esan daiteke. Lehenengo aleak 2019an aurkitu baitzituzten. Ordutik Arantzadi ikertzen ari da, Nafarroa iparraldeko toki gehiagotan ere baote diren jakiteko, eta lokalizatuta dituzten populazioen egoera zein den ezagutzeko. Ez da toki txarra hau antza. Uandre populazioak ugaria ematen du bailara honetan. 1, 2, 3, 4, bata bestearen atzetik harrapatzen ari dira zientzialariak. Normalean beste zeregin batzuetarako erabiltzen diren katxi edalontziei funtzio berri bat eman diete kasu honetan. Bale, oso ondo, zer da, arra edo emea? Beste eme bat. Bale, oso ondo, orduan esan bezala, bildu gero esperimentua egiteko, eta jaso referentzia, bale, nun hartu dezun. Es una hembra. Eme bada, eta kloakari begiratuta dakigu hori. Ikusten duzu kanpora ateratzen zaion puntadun forma, inbutu antzekoa. Zalantzarik gabe, emea dela esaten digun ezaugarri bakarra da. Arra izango balitz, kloaka bolatxo bat litzateke. Gainerakoan, berdinak dira, eta bisexuak gainantzekoak izatea oso arraroa da. Beste espezie batzuetako arrek, normalean gandorra edo kolore degarriak izaten dituzte, emeak erakartzeko seinale sexualak. Desarrollan coloraciones, que son todos señales sexuales para conquistar a las hembras. En los demás tritones, el macho de Beste espezieetako tritoiarrak espermatoforoa ondoan ipintzen du, esperma daukan pakete likatsu bat, harri baten gainean edo, eta emeak bere kloakarekin jaso egin behar du. Y la hembra lo tiene que coger con la cloaca. Emeak gogorik ez badu, akabo ugalketa. No hay reproducción. Horregatik arrak erakustaldi bat prestatzen du. Un despliegue de exhibición para conquistar a la hembra. Pero en esta especie no, los machos. Baina espezie honetan ez, arrek eme bat aurkitzen dutenean, isatsarekin heltzen diote eta nolabait ugaztunek bezala kopulatzen dute. Espermatoforoa zuzenean kloakan sartuz. El espermatóforo directamente en la cloaca de la hembra.
Eta agian dagoeneko galdetu diozue zuen buruari zergatik eta zertarako bilatu eta harrapatzen dituzten Uandere Piriniotarrak. Hasteko, zenbat dauden jakiteko noski, eta gero non bizi diren eta nolako egoeran dauden ezagutzeko. Horretarako hainbat proba eta neurketa egiten dira. Hemen, Uandereak gustukoen duen mikrohabitata zein den karakterizatzen da. Uraren kalitatea eta temperatura, pH-a, oksigeno maila. Horrez gain, aldagai edo variable gehiago kontutan hartzen ditugu. Daukagu alde batetik kuadrantea. Etxean egina, ikusten da. Hori da, bai, nahiko artesanala. Tarduan egiten dana da, ez hartzen da, Uanderea topatu den leku berean, bertan. Markatzen dugu, eta lankideen bidez egiten duguna da, zein harri mota gaientzen den eremuan, hau da, portzentajeka banatzen dugu. 10 roka edo roka madre esaten dana erderaz zenbatekoan dago, bloke handiak zenbat dauden, kanto handi edo txikiak zenbatean, area zenbatean dagoen, orbela eta orduan eiteguna portzentualki banatu. Bueno, 17, 4. Zertarako balio du informazio horrek? Azkenean ikusteko espeziak aukeraketa hori egiten ote duen granulometria edo fondoan daukan estrukturaren arabera. 853 es un match. Honen helburua berriz osasunez nola dabiltzan jakitea da. Substantzia estimulatzaile bat sartzen zaie, immunitate sistemaren erantzuna eragiteko. Hanka neurtzen zaie aurretik eta 24 ordu pasa ondoren. 1.29. Zenbat eta handiagoa izan antura, orduan eta hobea immunitate erantzuna, eta ondorioz, osasun egoera. Historian zehar milaka urtez klima aldatuz joan zen eta hemen bakarrik gelditu ziren baldintza egokiak. Orain klima ziztu bizian aldatzen ari da modu ez naturalean eta espezie hau seguruenik bizitoki egokiak galtzen joango da. La paradoja es que aquí estamos en una población de esta especie pero a baja altitud. Paradoxa da populazio hau hain baxu bizitzea eta uste baino ugariagoa da. Gainera, eta hortaz erabaki genuen ikertzea, konparatuz baldintza hobeagoetan bizi direnekin, Pirinioetakoekin, ikusteko zer alde dagoen bien artean. Para ver por qué o qué diferencias había con respecto a ellas. Entonces, de alguna manera nos pueden servir como de canario, ¿no? Kanarioak izan daitezke, aurretik doazen populazioak. Abisu emaileak. Aldaketa klimatikoari aurre egiten dioten aitzindariak lirateke, haren eragina ikertzeko egokiak. ¿Qué efectos va a tener el cambio climático sobre ellas? Horixe da hain zuzen lan honen helburua. Mikroklima proiektua Kutxa Fundazioak babestutako ekimen bat da. Ezegune txikietan larrialdi klimatikoak duen eragina ikertzea da asmoa. Ideia da, Uandere populazio hauek hobeto ezagutzea eta animalien jarraipena egitea. Ikerketa lan guztiak gainera, Gipuzkoako Foru Aldundiaren eta Nafarroako gobernuaren baimenarekin eta lankidetzarekin egiten dira. Izan ere, harritzekoa da, baina bailara eta errekatxo hauek ez daukate babes berezirik, eta bide horretan aurrera egitea bilatzen du egitasmoak. Arantzadi Zientzia Elkarteak koordinatzen du mikroklima proiektua, baina oso zaila litzateke aurrera eramatea, hasieran Sherpa deitu diegun Goizuetako herritar taldearen laguntzarik gabe. Gidari lanetan hasi ziren, biologoak bailararik ezkutuenetara eramaten, eta gaur da eguna ezagutzen ez zuten animalia bat maitatzen ikasi dutena. Krokodilo txiki deitzen diote. Xerpek ez dute izerdirik botatzen? Ni blai eginda iritsi naiz. Zuek sasoian zaudete, Guandikan bai, bueno, gaurko egundikin egon liteke, izerdi asko atere gabe. Bueno, inakik xerpak deitu zaitue, ezta? Zuek eramaten dituzue, ikertzaileak. Hori da. Giak, ez? Bai, bertako. Toki honetara. Bai.
bertako izautzen du pixkot ingurua eta gainera gustatzen zigu hemengo gauza politiak erakustea. Eta ikertzailea, zientzialariak ia, ez da? Bueno. Baina asko ikasi duzu, ez da? Kolaboratzen hasi zinetenetik asko ikasi duzu, ez? Uandera diguru. Uandrea, eta Iñaki etorri zenen onera, pitxo bat zehola, hemengo, bai ote zeon, ez uandik ganez genekin bat zehola, aurkitzen ginen, eta hemengo txokok nola izautzen ditugun. Ez genu pentsatzen oloko bitxoik izan zilekein ikusutan, da zan, hemen badu kokodilo txiki bat ere. Politia gara, gainera, ez da? Politia, ederrako. Nik uste duzuen lankide bati entzuniola, behin pieza horietako askoren funtzioa orainik ez dugula ezagutzen, eta galtzen ari direla piezak, ez, bidean. Eta hori bai dela tristea. Karo, hor kontua da ikerketa dago, ez? Atzetik askotan esaten dugu biodibertsitateari buruzko azalpenak emate izkigutenean, eta oraintxe bertan duela gutxi IPSek ere atera ditun datuen arabera argi esaten zuen, ez? Klima larrialdi batean gaude, baina biodibertsitatearen galera hortxe daukagu eta oso kasu gutxi ari egiten. Kontua da, kasu eginko bagenio ere ze datu ditugu. Eta horrelako ikerketek egiten dutena da datu horiek jaso edukitzeko gero irakurtzeko aukera asko hobeago bat datu horiekin. Daturik gabe ezin dugu irakurketarik egin eta ezin dugu begiratu benetan zein dan daramagun bide hori, ez? Orduan nik uste dut, bai Uandera izan, bai biodibertsitateari loturiko beste ikerketak ere, momentu honetan sustatu beharrekoak liratekela ze dagoeneko kasu batzuetan berandu goaz. Proiektuak bigarren zati bat du laborategian, landa-lana bezain garrantzitsuagoa behar bada. Zenbait Uandere, beren ohiko bizitokitik atera eta larrialdi klimatikoa simulatzen duten gailu batzuetan sartzen dituzte aldi baterako. Bueno, Carlos, esto es más cómodo que el trabajo. Hau landa-lana baino erosoagoa da, baina beharrezkoa baita ere. Irekiko ditugu, hozkailuak irteten zait. Hala dira. Bueno, son cámaras climáticas. Ganbera klimatikoak dira. Eta mendian ikusi ditugun Uandereetako batzuk dauzkazue hor. Bai, batzuk egon lekukoak dira, beste batzuk inguruko errekasto batekoak, altitude basuko populazioak biak. Otros son de una regata próxima a esa, que también es, digamos que es la zona baja, o sea, son poblaciones de baja altitud. Ezkutatuta daude. Bai, garai honetan ezkutuan egoten dira. Bi ganbera ditugu. Erdiak beheko populaziokoak dira eta beste erdiak altukoak, Irati aldekoak. La otra mitad son de poblaciones altas, de la zona de Irati, que están a más altitud. Y esa es la idea, ¿no? Comparar si... Eta horixe da ideia, ez da? Konparatzea, jakiteko ea altitude basuko aleek abantailaren bat ote duten goietan bizi direnen aldean. Frente a los ejemplares de zonas más altas. Queremos ver si son diferentes, si los de baja altitud... Altitude txikikoak desberdinek diren ikusi nahi dugu. Altitude txikikoak egokituago ote dauden, adibidez, temperatura altuetara. Hortaz, abantaila bat izango lukete eta prestatuago egongo lirateke. Eta hori ikustea erabilgarria izango da, goi mendietakoetan zer eragin izan dezakeen jakiteko. Edo alderantziz, ez daude prestatuta eta zaurgarriagoak dira bizi diren tokiagatik. Sufritzen lehenak izango dira. Meategiko kanarioak, bai. Bi hipotesietatik zuzena zein den jakiteko, 14tik 19 gradura igoko dute temperatura, eta animaliengan eragiten dituen efektuak neurtuko dituzte.
Batetik mendian bezala, immunitate sistemaren erantzuna probatuko dute. Aldi berean, uhanderen mikrobiota ere aztertuko dute, beroak aldatzen ote duen ikusteko. Gorotzak aztertuta egingo dute hori, eta osasun adierazle baten da. Animalien portaera ere monitorizatuko dute kamerak ontzietan jarrita. Temperaturaren igoerak uhandereak aktibatzen ala mantxotzen dituen jakin nahi dute. Hau da, metabolismoa azkartzen ala moteltzen zaien urrepeletan. Proba honetan berriz, arnasketari erreparatzen diote. Alegia, zenbat oksigeno kontsumitzen duten uhanderek neurtzen dute egoera ezberdinetan. Bizi diren errekatxoetako temperatura igotzen bada, uretan disolbatutako oksigenoa murriztu egingo da. Arazo larria uhandere piriniotarrarentzat. Badauzka birikak, baina azaletik hartzen du arnasa batez ere. Eta larba fase batean kenduta, ez dira uretatik irteten bizitza osoan. Gainera, narrastiak bezala ektotermoak dira. Ezin dute beren gorputzeko temperatura erregulatu. Narrastiak eguzkitan jartzen dira, hotz egiten duenean, baina uhanderearen odola beti dago inguruneko temperaturan. Ura berotuzkero, eluke iesbiderik izango. ¿Para qué puede servir? Zertarako balio lezake esperimentu hauetatik aterako duzuen ezagutzak? Solamente para constatar... Baieztatzeko uhanderearen etorkizuna latza dela. Alde batetik, oinarrizko ezagutza da eskuratzen ari garena. Animaliek nola funtzionatzen duten, haien ekologia, ingurunearekin duten harremana, hainbat alderdi. Horrek bakarrik justifikatzen du ikerketa hau, baina kasu honetan, espeziaren biziraupenean ere lagundu dezake. Tiene una aplicación en la conservación de la especie. Por ejemplo, si observáramos que las poblaciones de baja altitud están preadaptadas a unas condiciones climáticas... Adibidez, frogatzen badugu altitude txikiko populazioak prestatuago daudela baldintza klimatiko txarrei aurre egiteko, beren egokitutako mikrobiota altuera handiagoko alei transplantatu diezaiekegu laguntzeko. Oso aplikazio edo adibide konkretua dau. Gertuagoko beste erabilpen bat babes maila handitzea da. Carlos, erosoago bata zuriarekin ala katiuskak jantzita. Momentuaren arabera. Biak batera zaila ez da. Bai, aldatzen joatea da honena, ez nekatzeko. Eskerrik asko. Mezu baikorren batekin bukatuko dugu. Bai, Pixka bate horrelako mezu ez oso baikorrak ari gara botatzen eta. Nik esango nuke, momentu honetan, Euskal Herri mailan jende asko dagoela prestatua dagona, eta garai batean agian ez zegoena, horrelako ikerketak aurrera emateko. Uhandre honek ehundaka, milaka urte daramatza hemen, eta bailara zoragarriak ditugu, oraindik ere konserbatzeko aukeraz oso onak emateizkigutenak. Orduan, etorkizuna begira, badago hori ikertu eta konserbatzeko aukera? Bai, dudari gabe, horretan jarri egin behar dugu. Horixe da mezu baikorra beraz, ez da? Oraindik garaiz gabe. Bai, dudari gabe.